Agian ezagutzen ditugun hizkuntzen artean zaharrena da euskera. Inork ez daki oso ondo noiz eta nola jaio zen hizkuntza hau, baina mendeetako eragozpen, oztopo eta trabak gaindituta egun euskaldunon hizkuntza izaten jarraitzen du. Hizkuntza zaharra dela inork ezin du ukatu, eta zaharra den bezala hizkuntza aberatsa eta forma eta kolore anitzetakoa da. Kanta zaharrak esaten duen bezala, Euskal Herriko txoko bakoitzak bere erara hitz egiten du. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire eta Bizkaian bagara. Hala ere, hizkuntza bakarra denen ahotan. Herriz herri, auzoz auzo, baserriz baserri, hitzak, esamoldeak eta bestelako adierak asko aldatzen dira. Horrela, euskalkiekin batera azpi euskalkiak daudela esan dezakegu. Eta dandanak aberatzak eta gorde beharrekoak. Uribe Kostan, hau oso ondo dakite eta horregaitik material didaktiko bat prestatu dute, eskualdeko euskararen berezitasunak eta bizimodu tradizionalak biltzen dituena. Eskolako materiala prestatzeko gehien dakitenengana jo dute, eskualdeko zaharrengana alegia. Niretzako bidai bat izan da, beti izaten du, 2006 urtean hasi ginen, 2010an amaitu dugu proiektua, izen direla urte egitze gora bera grabazioak egiten, eta alde batetik niretzako, nik orain ezagutu dut Uribe Kosta. Ni hemengoa izanaz beti, baina ezagutu da zein bat leku, bestelaen enduzela ezetuko, edo basoa zorra, zeo zertan, edo zela pasetan hortik. Baserri auzoak eta leku ezberdinak, egia esan paisai ederrak ezagutu dodaz. Eta gero, urekin kontaktua, era askotakoa izen da, ez? Zerrenda batzuk emozku zen udaletakoek, eta zerrenda horietatik tiraka egin gendun kontaktua batzuekaz. Batzuk oso urduri hartzen eben hasikeran, ezekien oso ondo zeriak. Batzuk pentsaten eben, esatozkoen, hau zer da, examin bat? Ia, azterketa bat egin behar geuntzen jakiteko, ze, klaro, guk galdentzen geuntzen bakitze gora bera zintzuk diren herrian auzoak, etxean izen ezberdinak, lekuek zelen eukien izena lehen, jaiak zelan ospatzen ziran, eta orduan batzuk hartzen eben, apur bat, examin baten moduan, ez? Eta egia esan anekdotak danetarik dauz. Lehen ere komentatu dut, batek lana eskaini osten. Eta dana, bere semeak hazin zegoen berba, eta bere semeak lortu osten lan bat, obretako enpresa batean, zaten dutzelako aitak, eskeko bat ebilela, etxerik etxe, galdetzen, euskeraz ikasi guran, eta denetarik egonda, egia esan. Galderak danatarik egin dotzeguz eta batez bitzi dotzegu eureri berba egiten bebai. Negu hasten da, diciembre, 22. Negu 22-zik, martina 22 hasten da Ude Barri. Transplanta horbo zuzer, kasutero landara bat, edo beste genero bat, edo lora bat, edo zere, hain juteko beti hilbereri. Eta esatzen egi dela. Zer bata, podaten zozenen bere bai. Podaten zozenen bere, kentzen mautzen zuz, baina hilberana kentzen mautzen zute, berda buna, horri bere zabala omaten ju, edo zinken erok, bai azagarrak, bai madarik eta bai danak, fuerte hau etorta. Zuen etxetan pazientziagaz, aizen betordu igaro, bateko solo, besteko burdi, zuok kontesta oparo. Euskara edarra deko zue bai, frogatuteko amen nago, etxeko euskara egin behar da, euskara txarrik ez dago, etxeko euskara egin behar da, euskara txarrik ez dago. Adin batetik aurrera, pertsona guztiek daukate zer kontatu, zer erakutsi eta zer irakatzi.
Uribe Kostako zaharren erantzunei esker, lanbideen, jaiak ospatzeko moduen, familia giroen kontakizunen, kanten eta bestelako kontuen gaineko informazioa lortu da. Agian, eguneroko gauza txikiak denak, baina herri batentzat beharrezkoak. Lan hau garrantzitsua da gaur egun, esan daigun gitxe gora bera, azkenengo 1000 urteetan jendea nahiko antzeratzu bizi izan da. Osea, baserritik bizi izan da, arrantzatik bizi izan da, eta justo elkarrizketatu dugun belaunaldi honek, jaso dau, askoren iritzian, zibilizazioaren historian emon den aldaketarik handiena. Osea, jende hau jaio zan, laiakaz eta ezargirik ezurik etxean, eta bizi dira gaur egun interneten 21. mendean. Horrelako aldaketa bat ez da emon historian inoz. Aldaketa horrek ere hizkuntza aldaketa eragin zeuen, euskeratik, baserriko hizkuntzatik, erderara, hiriko hizkuntzara. Interesgarria da ikuspegi askotatik, ikuspegi sozialetik eta ikuspegi kulturaletik prozesu hori, aldaketa hori bizi izan dauen belaunaldia ikertzea, batez ere jakiteko zeintzu faktorek eragiten dauen aldaketa batean, gero jakiteko guk ere, gizarte berri honetan, gizarte industrial honetan, zerbitzu gizarte honetan, zelan txertatu daikegun euskera, zelan defendatu daikegun euskera, ezintzu diren ahulguneak eta indaurguneak, ezta? Garaiak aldatu dira, bai onerako zein txarrerako. Gauza berriak agertzen joan diren heinean, euskarak hitz berriak asmatzeko beharra izan du. Baina urteen joanarekin ohitura asko desagertzen joan da. Eta hauekin batera, hauek izendatzeko hitzak. Uribe Kostan lehen garia ereiten zuten. Gero ogia egiteko, orain ogia dendetan erosten da. Garia ereiteko egunak desagertu egin ziren eta hauekin batera pentsatzeko, hitz egiteko eta bizitzeko modu bat. Eta gari-bari lotu ginen. Bai, ogi egunok hori gozoen aiaten du, zenbekure hori klasedeku hori ez da arazo beste bata. Gari eraitsi izanen, garin kultura galdu zan. Eta garin kulturaz, garin berbak galdu ziren. Esate baterako, gari beti boleon erain da, holan botata. Bai, esan alan botaten edo zelan. Aurretik, aitak, nire iztaperen mendauz eta badaki eta gariko perein izango zue, asatzak itxen genduzen solotan. Gaurko gaztik ez dakie asatza zer dan. Ez dakie zer dan, ze ekipa, ez da ber, asatzik ez da ber, garirik ez da ere iten eta. Bardin beste zeo zer bere eukin egun asatzak, bai, gari erentxe osten ugerrinek itxen ziren solon. Euri asko itxen behun, lurreta hasi eron esteina, eurek, uriolak eron estien. Orduan, zerak, ugerrinek ixiaz itxen ziren. Orduan, garin kultura galdu zan. Beko zuten kultura galdu zan, horreaz batera, bartzune eta laratzute, kedarra eta geldoketa galdu ziren. Eta nik honeaz esan gure dodana da, horrek geuez batera jongo direla. Hartu lili bat eta oztoz-ozto. Batzuk joan eta beste batzuk etorri. Batzuk hil eta beste batzuk jaio. Jaio berriek dena daukie ikasteko eta zimurtutakoen aurpegiek gauza asko kontatzeko. Transmisio hori egi bihurtzea da eskola material berriaren helburua. Historikoki guztiz logikoa izan da, aitita moma eta umen arteko hartu emona. Gaur egun ere logikoa da, gaur egun igualdak gitxien emoten dana hori, ez? Baina guk uste dugu, aukera emoten dut segula, nik nire buruari esaten dut, ez? Nik aitita moma euskaldunik ez dut euki, eta material honen bidez, guztiok eukiteko aukera bat badekogu. Aukera bat badekogu, kantak entzuteko, bizitza ikusteko beste modu bat ikusteko, eta gure herria, batez ere gure herrian, nik esaten dutena, nik behar honetan beharregin ostetik, lekuak ere ezberdin ikusten dodaz. Osea, jakitean nire herriko plazako beko komun publikoak refugio izan zirela gerrako bombardaketetan, baina beste ambiente bat emoten dutze lekuari, nire ustez gure herria hobeto apreziatzeko modu bat izango da, eta umetsok nahiko era naturalean jasoko dabe nagusien gandik informazioa, ze prozesu logikoa hori izan da, normalean. Horri gaztasuna egongo da apur bat hizkuntza erregistroan, ez? Batutik Bizkaierara, hemengo Bizkaierara, eta hori irakasleek egin beharko da belan, eta orain pilota egia esan irakasleen teilatuan dago. Hemen orain guzti honen exitoa irakasleen eskutan dago. Inplikatzen badira plangintza izugarria da, inplikatzen ez badira alperrik da egin dugun lan guztia.
aldean eskola onak, daukaguz baia oraindik, geure gazteak berbetarako, ez daukie jari horik, transmisioa egingo bada, egin behar da pentzeudot nik, urre-urrean dauko guzeta, aitita amomen gandik, geure urrean dauka guzeta, aitita amomen gandik. Egun, eskolak ditugu, baina euskara hizkuntza zapaldua izan da urte askotan eta horregaitik gordelekuak eta aterpeak bilatu behar izan ditu. Baserrietan gordeta izan dugu urte askotan, orduko gaztek, hau da, egungo aitita amonek, gorde izan dute gure hizkuntza. Lan eta esfortzu handia maitasunez egindakoa gainera, eta horregaitik eskertu beharrekoa. Beharrezkoena kontu guzti honetatik hori da. Osea, material didaktikoa egin izan ez pagenu ere, inoiz grabazio bat egin ez pageni ere, derrigorrezko beharrezkoa zan, jende oneri esatea ze behar egin deuren gure hizkuntza zainduz, kasta batzuk direla, euren munduak balio dauela beste dozin munduk beste, eta euskaldunok edo defendatzen dugula gure sustraiak eta jende guztiak defendatzen dugula edo ez teko gula etorkizunik. Osea, iraganik ez teko narririk ez teko etorkizunik. Ze lan hau edo egiten gendun orain edo ja ezin zan egin. Osea, hau badoa, hau desagertzen da. Zu hori entzuten zenbet ikezi, dodan amaka histori, zelan zan lengo erremata bat, arbola uzen edo txori, lengo erromeri, lengo ganadu, lengo itxoso ta feri, zoragarria izen da eta eskerrik asko da nori. Zoragarria izen da eta eskerrik asko da nori.